9 minutu eskas besterik ez dira geratzen, eguerdiko ordu batak jotzeko, azken txanpan sartuta gaude, bidertzean saioko tertulia honetan, baina etxeko lanak oraindik ez ditugunez bukatu, horiek txukun bukatuko ditugu, eta gero ja, joango gara. Bakoitza gure zereginetara. Ane, zure test famoso hori geratzen zaigu ja... Mendaukeu. Menuko azken burukoa, daitzen dira postreak, azken burukoak. Azken burukoa. Hori da. Eta razioak. Errazioak. Errazioak ez nola dauke. Bai, itxoin. Zizkamizkak, hoi zer da. Toki askotan, jartzen do, anoak. Ai, bai, egia da. Nola, anoak. Razioak die, anoak. Betxu baita. Benetan izango da. Bai. Zizkamizkak zer die, pikatzeko bezala. Bai. Llama. Bueno, guezkea anoa, gu azken buru egea. Hori da. Bueno, kasu hontan, beti test bat izaten dugu. Eta gaur ekarri dut, nei asko, beti esatet, beretxa generazionala daula, gure arten, 6 urtea. Zematu zeuzkazu, aber? Jesus. Niko 23. Baina ja bete itxuzu ez. Bai. 24 beteko itut urrin. Urrin, zurrikoa zen. Joar? Niko 24 beteta. Bai. Vale. Eta nik aurten, prefijo zaldatzen dut, 30 beteko ditu. Bai zera, gazteagoa dirudizu. Ai, aitzi, Baina ez diot mitiko, esaten da, nik ez badut pentsatzen ez dut esango, baina benetan uste duen 27, bai? Ai, eskerrik asko, ze maja. Ze pozik. Pertsona bat. Zure buruari urteak eitzan dizkiozu. Ja, baina ni pixka viejo bena naizelako baita ere. Eta ni ez. Arro. Eta ni ez. Horrekatik endeitzen gehan ondago biak. Ja, claro. Hori izangoa. Bueno, baina ni testa haueiten haitu naiz probatzeko jenden arten, lankiden arten eta hola, eta jende gehiago daugu bezala joar. Orduan, testa da, egingo dizkizut galdera batzuk, zure, filmei buruz, musikai buruz, aukera batzuk emango zaizkizu, eta aukera hoien arabera jakingo deu, zean viejoben bat. Vale. Zargazte bat. Vale. Bale, oso ondo. Itzi berasiko gea. Bai. Kantu hauetatik zein da zure gustokona? Bale. Batetik, Shake It Off. Shake It Off. Ez, txoin. Musikakin gare gaur. Aber, probatzen da. Experimentu. Shake It Off. Bale. Taylor Swift. Bale. Ai, egia da. Jo, sentitzen du nire pixukidea zena. Nik handu detu arkau. Nire pixukidea zena zen Swifty, increíble, geneukan pixuko atean, sarreran, Taylor Swiften aurpegi, ama Virginia, baina Taylor Swiften aurpegiak, etxeko atean, ikusten zuela mundu guztiak. Swiftiok nolakok dian. Bai. Alakok dia. Beste batetik daukeu Take Me On. Me encantan, Vale. Hau erra da, Bai. 90 marka da. Estribillo fijo, bai. Bator, Utziko dugu? Bai. Bator. Bale. Vale. Hirugarrena. Let's Groove. Dala. Ui? No. Ane zupara. Experimentatzen nahi gea. Experimentatzen nahi gea honekin. Bale, ja. Hau da gehien gustatzen zaidana. Bale. Baina azkeneko da daukeu. Bale. Eta azkeneko hori da. Joar? Bai. Kendo? Nahi duzu. Bai, urrengo jarri berda. Fade out. Fade out bat. Jo, ikasiko dugu, Oain temporada bukara eta baina ikasten. Shut up and dance. Ona. A ver, hau aukeratuko dut. Vale. Osea, berez aurrekoa ez nuen sikiera ezagutzen. Osea, gustatu zait, baina berez azkeneko hau, bai. Vale. Oso ondo. Film bat, haitzi ber. Ozeko aztia, Lilo eta Stitch, Home Alone, solo en casa, etxean bakarrik, vale? Mean Girls, Chicas malas, neska gaiztoak.
Wow. Esango dut etxean bakarrik. Vale, bai, oso ondo. Solo en casa. Oso ondo. Vale, telesail bat. Full House dala. Nola zan hau? Padres forzosos, da? Oh. Garai bateko famili bat, neskapila bat, eta bai. iCarly? Oh, me encanta iCarly. Vale. Gero dau, Saved by the Bell, osea, dala Salvados por la Campana. Vale, estilo institutoko, bai. Bai. Eta gero Family Guy, padre de familia. iCarly. iCarly. Bai, guk kuadrian txiki-txikitan genukan iKuadri. Eta egiten gaituen blogak. Benetan? Bai, en plan iCarly, bai. Gero duda aukezu nondik etortzen zazun, hau petxu ja txiki-txikitatik. Bai, eske hori da, bai, ados. Vale, hobby bat. Denda batea jun diskok erostea, Get Ready With Me bat eitea, bingo nibiltzea, edo loterin jokatzea. Bingoa esango dut. Bingoa vale. Jolastea, bai. Get Ready With Me ere bai, baina bingoa, bai da sozialagoa, eta bai. Vale, osona. Vale, outfit bat, look bat. Batetik daukeu peto bat, eta kamiseta bat, kamiseta txuri bat, barkau, basikoa. Beste batetik, crop top bat, eta legin batzuk, baino, ojo, Lululemonekok. Zer da hori? Lululemon da, bueno, estatu batutan daun marka oso top bat bezala, erropa, kiroletako erropatana gaina da, hola, likra Vale, me suena. Gero beste batetik, blusa bat eta sudadera bat, edo azkeneko aukera da, bakero batzuk oso zabalak, eta Jordan txuri batzuk. Adidas Jordan da, bai, vale. Nike. Azkena esango dut. Nike. Zer? Nike, Jordan? Jordan da Adidas ta esan diot, Nike tabeak baita ni ez Nike. Vale. Azkenekoa, vale, oso ondo. Vale, liburu bat. Batetik daukeu klasiko bat, Matilda. Bai. Beste batetik, El Diario de Greg. Bai, izinen, bai. Beste batetik, Batman and the Killing Joke. Eta beste bat, Sisters omen da, bi aizpan inguruko, novela harin bat, nerabentzako pixka bat biderauta dauna. Matilda esango dut, bai, El Diario de Gregek ja harrapatu ninduen zarrago. Bai. Vale. Bai. Eta badaukeu emaitz. A ber. Eta honen arabera, jartzen da, You are an oldie! Me encant! Vale. Honen arabera esaten do, 80. hamarkadako musika gustatzen zazula, eta baita ere kalentadorek. Que ba! Ez. Eta askotan jazten dituzula koleta oso altuk. Nik? Eta izaten dira hemen baby hairs. Ez, izardie usteko sweatbands. ¿Qué di? Por Dios. Belarritako eta dena hori ezazu indignazioekin. Bueno, baina viejoven bat, bazea. Bai. Honen arabera. A ber, berez bai, baina mandituen justifikazio hauekin ez nago batere ados. Basbidek bere une gauzke, gauza batzutan ez da oso finir izan. Baina, iruditu zait, bai, ez duela investigazio lan handia egin. Osea, ez ditut ikusi generazio desberdinak errepresentatuta, aukera bakoitzean. Falta izan da Jeronimo Stilton bat. Hori da. Falta izan da, bueno, ezakit. Bai. Baina egia da, nahiko... Osea, erantzunak eman dituzunak ez diela oso oldi. Osea, esaten badiazu aukera dezula, ez dakit, Let's Groove bat, Ozeko Aztie, Full House. Claro. Aukera dituzun zeak, beak kontxita eraudo, ala zehala. Zibarko nahiz hemen koletak egiten, jartzen kalentadorean, eta ez dakit, Baina, guk nahi deun terrenoa emango deu, eta zuk sortu zure prototipoa oldina. Jazta. Momentu enten banago, bastante oldi. Bai, sentitzen naiz oldi. Bai. Bueno. Baina arrozo llegatik ez. Sin más. Bueno, BuzzFeed gaur ez dazu asmau. Hala. Qué pena.
Bueno, Aitziber benetan esan plazarra izan dela gaur zurekin hemen tertuliatxo honetan aritzea, zu Atauni Irratiaren estudioan edukitzea, ni oso gustura egon naiz, benetan. Nire bai, eskerrik asko zuei. Bai. Esker. Eta, animo zure ibilbidean, beste noiz baita topo egiten dugun, eta nahi duzunean berriro ere mentxe toki izango duzu, noski, gure mikroetan. Eskerrik asko, musu bat zuei. Ondo izan. Berdin. Aio.